Baranda zuriaren gainean egon ziren luzaroan. Itsasoaz esan zitekeen oro zen topikoa. Itsasoa da, itsasoa. Ba alzekien? Albertok ezetz egin zion buruaz. Umetan esen ausartzen beste umeek bezala burua barandaren erdiko ustaitik sartzen, ezin aterako zuelakoan. Haze buruan dia izango intzen, dio Albertok txantzetan. Ez zuan horin, sartzen nian. Gauza psikologikoa zuan, ikara, irtera baten mina pentsatzea galarazten duena. Epinefrinaren hau zuria. Berez, ez alzuen beldurrik galdetu nahi zion, berea aitortzeko. Ezen ausartu ordea. Horren ordez, zergatik abil kontu horietan sartuta, itaundu zion. Ez nago koso sartuta, bezala, gutxi gora bera. Eta eskua soinean jarri zion. Albertok, alde egiteko gogo zirudien, bere ingurura begiratzen zuen behin eta berriz, urduriantzean. Bera gainetik kentzeko gogoz zehatzago esateko telefonoz hitz egin behar zuela esan zion kabina bat seinalatuz, eta dei zezakeen Pepetik, edo beste tabernaren batetik. Alde egin beharrik gabe. Beraz, etxera joan nahi zuela esatea erabaki zuen, dutxa bat hartzeko gogo ikaragarria zuelako, eta hori behintzat egia zen. Dutxa bat hartu eta ohean etxateko irrikatzen zegoen. Pasatu zuena pasatu ondoren, aspaldian ez bezain segur eta libre sentitzen zen. Libre utzi zutenez, ez zegoen deus bere kontra. Ospatzekoa zen. Pentsamendu positiboak nahi zituen. Albertoren iesak zorrarazi zion saminduraz libratzeko, baina ezen erraza. Etxe ondoko kioskoan agortuak ziren egunkariak, eta ez zuen abenida edo bulebarreraino itzuli izan nahi bila.